Kaixo, gaur Petit Market jolasa aurkeztuko dizuet. Kontuak egiteko eta erosketak egiteko jolasa egokia. 5-10 urte bitartean jolasteko. Zertan datza jolasak? Tablero bat daukagu, puzzle moduko batekin, kartoizkoa bezala da, dirua, euroak, erosketa txartelak, hau da gure erosketako lista, jokalariak, eta zertan datza guk, hemen daukagun guztia bete egin behar dugu, hau gainean jarriz, lehenengo betetzen ditunak irabazi egingo du. Horretarako, dadoa botako dugu, bat. Hemen, puzzle honek, jolas denda bat dela markatzen digu. Gure tabloiean, pelutxeak markatzen digu, jolas bat dela, eta 4 balio ditula. Orduan, 4 utziko genituzke, eta puzzlearen piezarekin hemen jarri. Ze beste aukera dugu? Erosi ordez, txartel bat atera dezakegu hemendik, eta hemen hainbat gauza ditugu. Deskontu baleak, ordainketa baleak, deskantsua, dena instrukzioetan oso ondo azalduta dago. Orduan jarraituko genuke, hurrengo pertsona botako luke, 1, 2, 3, 4. Hemen erabakiko luke erosi edo txartela hartu. Normalean erosta erabakitzen da, txartela hartzen da dirurik ez dagoenean edo jada fitxa hori badaukazunean. Hemen bere berdurek 2 balio dutenez, erosiko luke. Botako genuke, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arropa denda. 6. Hemen dator kontuak egitarena, batuketa. Zenbat eman behar dut? 5 gehi 1. Beraz, arropako, eta horrela jarraituko genuke, txartel guztia betarte, lehenengoa betatzen irabaza izango litzake. Beraz, badakizue, jolastu, probatu eta gozatu.